hau aurkeztera gatoz gaur. Emakumeen hilebetia hasi dela eta hori guztia, badakizue martxoa, emakumeen hilebetia da. Eta otsailaren 11ko emakume zientzialarien egitasmoa izan dela eta 3. edizioa egingo dugula aurten, aurtengoan 2 antolatu ditugu, bai? Aurtengo berritasun eta guretzako berez izena da Kuberriko estime emakumeak atera degun hau, ez? Guretzako importantia da emakume zientzialariak erakustaraztea, baina importantia da herrixan ze emakume zientzialari dazkagun, jendeak ikustea eta kalian hori finko baten eukitzia, gure umiak ikusteko, gure gertuko emakumeak iritsi aldira, postu mota horietara, eta referentziak gertuko personak izatea, eta oraindik eta gertu hau sentitzia neska gaztiak horretara iristia edo eredu horiek gertu dauzkagula eta gu ere izan gaitezkela, ez? Eta pixkat hori da 8 emakume hauekin aurten erakutsi nahi dugu. Berez isa izango dela eta guretzako importantia dela indogula barrenekin eta neka lanbide eskolakin. Azkenean soldadurakoak beraiekin dutelako lana, barrenek elkarrizketako informazio guzti hori jaso dute, eta guretzako hori ere importantia da herri mailan lankidetzarindako proiektu bat ere dela. Etorri zarete guztiak, bai, eskerrik asko.